Intentaré ir intercalando los dos idiomas. Los que no entendéis euskera me escucharéis de vez en cuando que digo algo en euskera, luego no os preocupéis que más o menos, aunque trataré de que tampoco sea repetir exactamente para que los que entendéis el euskera tampoco sea tan pesado, pero bueno, intentaré que más o menos los que no entendéis el euskera salgáis con una comprensión de la charla adecuada. Bueno, ba, lehenengo gauza pixkat nire hitzaldia nola antolatuko dudan. Orduan, hiru zatitan edo hiru gai batez ere izango dira. Lehenengoa izango da egokitzapenaren zergatia eta zertarako egiten den. Pixka bat saiatu ulertzen egokitzapenaren zentzua, zergatikan egiten diren halako sistemak. Porque no siempre se han hecho los sistemas de adaptación en la escuela para los niños de 2 años, es algo que empezó hace años. ¿Por qué? Porque se fue descubriendo que era un momento, pues eso, que necesitaba de ciertos procesos, el que los niños de estas edades se adaptasen a la escuela. Y por eso lo que se hizo fue iniciar estos procesos de adaptación. Y explicaré por eso un poco el por qué y el para qué de estos procesos de adaptación. Hori izango da lehenengoa. Gero, bigarrena, pixkat, familiaren lekua, une horietan, egokitzapena pixka prozesua ematen denean, pixka zen, bueno, gauza batzuk kontuan hartzeko, nik, bueno, emango dizkizuet nire, pauta batzuk edo, bueno, ideia batzuk, kontuan hartzeko, zenbait gauza gertatzen ari direnak, egokitzapen prozesua eta pixkat, zuen jarrerak edo garai hortan. Entonces, por eso, también la importancia del segundo tema sería la importancia de un poco la situación de la familia en ese periodo de la adaptación, cosas a tener en cuenta, algunas cosas a tener en cuenta, que quizás, pues, bueno, os pueden servir a la hora de que cuando estéis ya con el proceso de adaptación, que veáis a vuestros hijos e hijas a la escuela, sobre todo también a veces ese momento en que ya desaparecéis del sistema y se quedan vuestros hijos e hijas ya en la escuela y vosotros os vais. Entonces, bueno, una serie de cosas a tener en cuenta. Eta, azkenik, ja ez da izango, zeharo, adaptazio, edo egokitzapenaren, pixkat inguruan, baizik eta, adin hauetan, bi urteko horrekin, zenbait gauza ere, kontuan hartzeko edo, erreflexio batzuk gai batzuei buruz, loa, jatea, gela, halako, hiru gai pixkat, nahiko funtsezkoak direnak garai hortan, eta nik emango dizuet nire ikuspegi bat, baliogarria baldin bada zuentzat, ni beti esaten dudan bezala, ez da egia hutsa, baina da ikuspegi bat. Eta gero nik uste dut familia bakoitza, bere erabakiak ere hartzen ditula. Por lo tanto, la tercera parte no será ya tanto sobre el proceso de adaptación, sino también, pues bueno, alguna serie de temas que son de los temas, pues, que son así, que están más, con más importancia en estas edades, ¿no? Que siempre preocupan en todas las familias, ¿no? Como son la comida, el dormir, el tema del pañal, etcétera. Entonces yo os daré, pues eso, una visión sobre esos temas, que ya digo, no tiene por qué ser la verdad absoluta, es una visión, una aportación que, a vosotras y a vosotros, si os sirve, para aportar en vuestro proceso, de padres y de educar a vuestros hijos e hijas, pues bueno, una aportación. Luego yo siempre digo que hay muchos estilos educativos, no hay una verdad única. Siempre que no se pasen las líneas rojas, los dos extremos, en el medio, pues bueno, hay estilos distintos a la hora de educar a los hijos y las hijas, algunos más para aquí, otros un poco más para allá, y podemos decir que, bueno, pues todos son aceptables, ¿no? No hay por qué, y algunos nos gustarán más y otros nos gustarán menos, pero bueno, por eso somos distintos. Bueno, orduan hasiko naiz, egokitzapenaren prozesuaren pixkat zergatia, zertarako egiten dan, ez, batez ere. Importantena da, haurrak etortzen dira honea, bereiztuko dut 2 urtekoekin, bai, estresagarria dela, eskolara etortzea, lehenengo aldiz, etortzea leku berri batera. 3 urtekoekin bada pixka, baina ez hainbestekoa ja. 3 urtekoek dituzte ja baliabide hobeagoak, eskolaratzeko. Bai, horregatik, aipatuko dudan guztia, batez ere 2 urtekoekin da kontuan hartzeko, eta 3 urtekoekin izango da beti hori, baina arinago. Zeren errezago egiten dute egokitzapena ja 3 urtekoek, eta gero ikusiko dugu zergatik egiten duten 3 urtekoek errezago. Entonces, esta es una etapa, es un momento que en realidad sí que crea estrés a los niños y a las niñas el venir a la escuela, porque es un espacio nuevo, personas nuevas, horarios nuevos. todo nuevo, desconocido. Y explicaba que esto puede ser estresante para los niños y niñas de 2 años sobre todo, para los de 3 algo menos, aunque también, pero ya menos, y por eso también el proceso de adaptación no suele necesitar de tanta estructura, porque los niños de 3 años, la niña de 3 años tienen más estructura para aceptar o para adaptarse a las novedades que los niños y niñas de las gelas de 2 años. Luego un poco explicaré el porqué de esta mayor facilidad o menor dificultad a la hora de la escolarización en los 3 años. Orduan, helburua batez ere zein da? Da, haurrak etortzea eskolara, lehenengo eskolaratze hontan, ahal den segurtasun handiagoarekin. Hau da, zaintzea beraien segurtasun psikoafektiboa. Hori da batez ere importantena. Nola prozeso honetan ez bizitzea gehiegizko insegurtasuna. Orduan, helburua batez ere da, zuen haurrentzako. Ez da erreztatzeko irakasleen lana eta abar, ez, ez, ez da haurrentzako batez ere. Egia da, beste helburu batzuk ere betetzen direla halako prozesuekin. Adibidez, eskola eta familiaren arteko elkar harremanak, hasi eta sendotu, eta elkarlana ere bai. Orduan da, momentu egokia ere hasteko ez sortzen, elkar harreman egokiak. Es muy interesante por eso que este proceso no solamente es interesante para la seguridad de los niños y niñas, sino que también de paso además es un espacio que sirve y un tiempo que sirve para fortalecer la relación entre las familias y la escuela, lo cual es muy interesante. Porque antes muchas veces esta relación se iniciaba exclusivamente cuando había dificultades. Es decir, cuando el niño o la niña presentaba dificultades, entonces se llamaba a los padres. Y entonces empezábamos la relación con los padres a partir de la dificultad, lo cual no es un buen comienzo. Es mucho mejor comienzo empezar a colaborar a partir simplemente de lo natural, es decir, de que tanto unos como otros lo que queremos es que los niños y las niñas estén en mejores condiciones. Entonces es un buen inicio, es una relación natural. Además de que los niños y las niñas cuando os vean por aquí en todo este proceso que vais a hacer, que venís, que entráis en las gelas, etcétera, que os ven a hablar con las andereños, todo esto, los niños y las niñas lo que ven es un ambiente de relación, un ambiente de personas que se comunican, que colaboran, de lo cual también es muy interesante a la hora de construir un ambiente, y un ambiente que facilite el que ellos y ellas se adapten a este nuevo entorno. Horregatik orduan, helburua da, ziurtatzea. Horregatik, egiten dana da, sortu elemento batzuk zertarako? Ba, eskola, eskolako pertsonak, eskolako espazioak, eskolako objektuak, dena, ez izateko hain berria, Hain ez ezaguna. Zeren adin honetan haurrek, ez ezagunari beldurra diote. Oraindik, kostatzen zaie, bere giro segurutik banatzea. Orain esango dizuet zergatikan, zergatikan kostatzen zaie. Baina daude oraindik garai batean, kostatzen zaiela banatzea, bere inguru giro seguru horretatik. Eta ez ezagunaren aurrean, beraiek beldur dira orokorrean. Horregatik, prozesu honetan lortu behar duguna da, ez ezaguna den guzti hori ez izatea hain ez ezaguna. Hau da, posible bada bihurtzea ezaguna, beraz segurua. Eta horrela haurrek ez edukitzea halako beldurra. Etortzen direnean eskolara, ja zuek joten zaretenean, ja gelditzen dira leku batean, espazio batean, ja ez dana ez ezaguna, beraz ez da arriskutsua beraientzat. Eta orduan gelditu daitezke zuek gabe. Bai? Zergatikan, ¿por qué es para los niños y niñas de estas edades tan difícil el adaptarse a un sitio nuevo? Porque lo extraño, lo no conocido, para ellos es en principio peligroso. Ellos se sienten seguros en su ambiente familiar, en su ambiente de seguridad. Antes de los 3 años, ahora os voy a dar referencias a veces de edad, no las toméis como algo rígido, que entonces a los 3 años todos los niños y niñas hacen eso, pero son referencias. En torno a los 3 años podemos decir que los niños y las niñas, de alguna manera, construyen ya una primera identidad, digamos, separada de sus padres y sus madres, es decir, culminan un poco el proceso de separación. Esto es en torno a los 3 años. ¿Por qué? Porque de alguna manera han interiorizado lo que es la presencia. Voy a hablar de la ama, pero entender la ama como la persona referente afectiva de los niños y las niñas. Puede ser la madre biológica, no serlo, puede ser aita, puede ser el abuelo, la abuela, un tío, o una persona que ha adoptado, da igual. Voy a utilizar la palabra ama Para no tener que decir una frase tan grande cada vez. Entonces, entender la ama como función de cuidado, de persona que cuida al bebé y al niño pequeño. Entonces, en estas edades, lo que los niños en torno a los 3 años ya por fin van a poder construir es, digamos, una representación interna de la madre, de la ama. Van a tener por madurez y por la presencia que han tenido de esa ama, poco a poco la van a construir internamente, van a tener una especie de representación de ella. Por lo tanto, se pueden separar de ella. Hau da, hasi daitezke amari gabe egoten. Zergatik, ze nola hala, ja amarekin dago. Ama berarekin dago, beraiekin dago. Beren barnean dute ama. Eta horri esker, ja banatu daitezke errezago. Bai? Baina, claro, 2 urte baino lehenago, oraindik ez dago zeharo eraikita barneko errepresentazio hau, irudi hau, amaren irudi hau. Ari dira, baina ez dute burutu, hori. Horregatik, etortzen direnean eskolara egiten dana adaptazio edo egokitzapen prozesuan da eman estrukturak edo elementuak, sendotzeko barruko, irudi hori. Hau da, nire ama oraindik ez dauka seguru nere barnean, baina, ama egon da gelan, gela honetan, ama egon da nere andereñoarekin, ekartzen ditut etxeko argazki batzuk, igual ekartzen dut ez dakit objektu bat, ez dakit, azkenian amaren errepresentazio batzuk, objektu horiei esker, argazki horiei esker, amaren presentzia horri esker, egon denean eskolan, pixkanaka, pixkanaka egin duana da osatu amaren barruko irudi hori. Orduan, nik ez dudan oraindik eraikita, elementu horiei esker osatu dezaket eta egon naiteke banatuta. Bai? Por lo tanto, lo que se trata es de crear una serie de herramientas y de instrumentos que le ayuden a cada niño y a cada niña a completar esa construcción, de la imagen de la ama, que le permita estar sin la ama física, digamos. ¿De acuerdo? Y eso es lo que se trata en el proceso de adaptación, de dar herramientas, elementos que les ayuden a hacer esa construcción. ¿Para qué? Para que puedan estar en separación, con un mínimo de bienestar, con un mínimo de inseguridad. Ze, azken finean, estres pixkat biziko dute, eta ez da txarra ere. Gainditu daiteken, jasan egin daiteken estresa komenigarria da. Hau da, haurrei segurtasuna ematea ez da zeharo 100%, ematea. Pixkat ez zaie eman behar. Nahiko zertarako gero beraiek ere jartzeko zeo zer beren aldetik ziurtatzeko beren burua. Hau da, beraiek ere aportatu behar dute zeo zer. Horrela, gertatzen dena da, beraiek ere hasten direla sortzen beren baliabide autonomoak eta hori oso importantea da. Guk dena, ematen badiegu azkenean beraiek ez dute ezer sortu behar, eta egiten duguna da dependentzia dinamika bat sortu. Horregatik izan behar da nahiko eman, baina ez dena. Horregatik, noski, bai, estres pixka pasako dute, baina zaintzen badugu prozesu hau, izango da zerbait gainditu dezaketena. Ellos, si este proceso lo cuidamos, lo que llevará es a que los niños y las niñas puedan crear recursos suficientes para, de una también manera ya con una cierta autonomía, ellos puedan hacer cosas que les permitan superar ese pequeño estrés que les crea la escolarización, que algo de estrés les tiene que crear, porque no es bueno tampoco asegurarles todo, solucionarles todo. Eso es cuando nacen, son muy pequeñitos, es cuando se les da el 100%, pero poquito a poco esa cantidad va bajando progresivamente. Ya está, y en la edad de 2 años, pues no sé, pues hay que darles el 90, pongamos el 85 y ellos ya tienen que poner el 10 o el 15. Tienen que ir poniendo su porcentaje. ¿Por qué? Porque lo que se trata es que en un futuro cada vez tengan ellos más recursos de autonomía, de ser capaces de crear su propia seguridad sin que esté la ama todo el rato asegurándoles. Eso no les interesa si queremos que sean niños y niñas que consigan madurar, y que crezcan. Por lo tanto, el proceso de adaptación viene a reducir a niveles aceptables el estrés que produce esta escolarización, de manera que ellos y ellas puedan comenzar a hacer cosas, de forma autónoma que acaben de completar, la seguridad. Eta zer egiten dute haur txikiek, konpensatzeko, gainditzeko estres hori? Jolasten dute. Hori da egiten dutena, hasten dira jolasten, hasten dira gauzak egiten, eragiten espazioan, objektuetan, bere gorputzarekin hasten dira,. Mugitzen espazioan, probatzen korrika egiten, karrasiak, objektuekin, jostailuekin jolastu. Hori da helburua. Haur txikiak hasten direnean jolasten, hasten direnean gauzak egiten, esperimentatzen eta abar, esan nahi du, ja gainditu dutela, ja ez dutela gehiegizko estresa. Ja gutxitu dute estres hori eta kapazak dira sortzen baliabideak, beraiek ja banaketa hortan, ez, zerbait egiteko. Orduan hor ja bi helburu betetzen dira. Alde batetik banaketaren aurrean, ziurtatzen ari dira beren burua, eta beste aldetikan konturatzen ari dira, jo, mundu badagola eta amari gabe ere, eta amarengandik aparte, badaudela ere gauza interesgarriak. Noski, horrek ez du esan nahi, ama ja ez dala interesgarria izango. Baina badaude beste gauzak ere, badago beste mundu bat, eta mugimendu hori oso interesgarria da. Por lo tanto, lo interesante es, sobre todo, que los niños y las niñas llegue un momento en que sean capaces de empezar a qué, de empezar a hacer, a actuar, a moverse, a jugar, a experimentar, a buscar. Y esto se consigue cuando reducimos el miedo, el estrés a niveles aceptables. Pero hay una parte que ellos son los que la tienen que cubrir, y cómo lo hacen así. Ellos juegan, manipulan los objetos, corren, buscan sensaciones corporales, es decir, al fin y al cabo actividades que hacen que creen bienestar en ellos mismos. Ellos son capaces de crear sus propios bienestares, y ese bienestar que son capaces de crear ellos con su acción, les permite completar la seguridad. Pero ya es una herramienta que tiene ya un carácter de cierta autonomía, porque lo interesante es que es algo que han creado ellos, y es la sensación de decir, jo, yo hago cosas, yo creo cosas que dan placer, que me dan placer, y que me permiten estar bien. Esta es un poco la dinámica que se trata de crear con el proceso de adaptación. Orduan, claro, egiten denean prozesua, pixkanaka, pixkanaka, aurra joeten dira ezagutzen andereñoa. Eta andereño hori konturatzen dira, dala pertsona bat segurua. Eta gainaz, ez badaude ondo eta bar, da pertsona batek zainduko dituna. Gauza bera, hemen ja komentatu didate, eskola honetan ere, guzti hori lantzen da ez bakarrik andereñoekin, jangelako pertsonakin, eta bar, eta orduan, bueno, pixka dena zainduta dago, saiatzen da, eskola beraiekin egongo diren pertsona guztiekin lan bat egiten da, ezagunak izateko haurrentzako, eta haur horiek azkenean badakite pertsona guzti horiek, badaudela beraiek zaintzeko. Orduan, nahiz eta ama ez egon, nola hala, bigarren mailako amak, badaudela. Noski beti izango dira bigarren mailakoak, Ama bezalako ez dago, Orduan, bueno, orduan badakite hori, orduan badakite aukera izango dutela, Gero badakite daudela objektu batzuk, ja ezagutu dituztenak eta objektu horiek, objektu horiekin egin dituztela gauzak ondo pasa dutela, badakite daudela, egiten dituztela, ez dakit, abestiak, ipuinak, ez dakit zer, zenbait ja baliabide, erabili dituztenak eta gaizki baldin badaude eta bar erabili ditzaketenak ondo sentitzeko. Y este es el proceso interesante del proceso de adaptación, que ellos van conociendo todas las posibilidades que hay, de buscar seguridad en este nuevo entorno. Porque cuando estabais vosotros en el proceso de adaptación con vuestra presencia, han construido unos adultos nuevos que también los pueden vivir ya con una cierta seguridad, que pueden ser fuente de seguridad, objetos, espacios, actividades, cosas que ellos han comprobado y ellas que les dan seguridad, que ellos pueden encontrar en todas esas cosas, pueden encontrar una manera de darse seguridad. Por lo tanto, el día que ya no estáis, que desaparecéis, ya no están en el vacío, ya no están como estaban, con ese estrés excesivo de que ellos y ellas no tenían elementos para superar esa nueva situación, ¿no? Porque ahora ya tienen elementos, han hecho un recorrido en el que han podido construir una serie de elementos que utilizar, para sentirse mínimamente bien. Bai, orduan, hau izango litzateke, pixkat, zergatik eta zertarako den, eta honekin batera esaten nuena, oso interesgarria da, gero, prozesu hontan ematen den familia eta eskolaren arteko harremana, niretzat oso funtsezkoa da, eta ondorio bat, baina azken finean, haur txikiekin oso funtsezkoa da elkarlan hori, saiatzea edukitzen koherentzia minimo bat, familia eta eskolaren artean, eta hori, prozesu hauetan nik uste dut lantzen dala asko. Eta horrek ikusten dute hori ere bai, esaten genuna, ez? Elkarte, komunitate, zentzu hori oso importantea dala, nik uste dut da zerbait jun dana galtzen, Eta pixkat elkarte ikuspegi hori esatea, jo, heldu hauek begira, Komunikazioan daude, elkarrizketan daude, giro onean daude, Horrek transmititzen ditu baloreak ere bai, eh? Por lo tanto, es muy importante todo ese ambiente que vais a crear cuando estéis aquí en las gelas, hablando entre vosotros, con los andereños, todo el mundo por ahí, los niños ven y las niñas ven todo ese mundo, esa comunidad, porque es un concepto que se ha perdido mucho, que es el de la comunidad. Ahora todo se ha alejado mucho, somos sociedades muy grandes, la escuela está ahí lejos, la casa está lejos. Entonces, estos espacios del proceso de adaptación, yo creo que de alguna manera han recuperado un poco casi esa plaza pública, ¿no? Ese sitio en el que te juntas todos y hay esa especie de jaleo en el que todo el mundo se comunica, etcétera, y los niños y las niñas ven eso, y eso también es un transmisor de valores, ¿no? De ver que sí, que hay comunicación y que hay relación. Yo creo que por eso este proceso, aparte de todo lo que plantea de elementos de seguridad, ikusten duzuenez, hori da gertatzen dana, adin honetan. Pues, orduan guzti hau da, ez? Hori izango litzateke, eta azkenian, orduan, kontuan hartu, hau 3 urtekoekin, pixkat errezago da, zeren, claro, beraiek ja nola hala nahiko egina dute ja, errepresentazio hori. Horregatik da pixkat elemento batzuk sendotzeko hori, zaintzeko, zeren beti azken finean gu ere bai heldu bezala baldin bagoaz leku berri batetara ere behar ditugu ere gure egokitzapenak batzutan. Orduan 3 urtekoek ere bai behar dute pixkat oraindik, eta da jarraitzea zaintzen ez esateko ere, bueno, ja 3 urte ditu, venga, hala. Ez, oraindik, bueno, esan dezakegu egin berria dutela prozesoa, eta orduan, bazpa ere, interesgarria da sendotzea, baina egia da ja beraiek, errezago, egin dezaketela pixka gainditzea, hasierako estres hori. Bai. Orduan, pasako gara, bigarren, gai horretara, eta da, pixkat, egokitzapen prozesuan familiaren lekua, zenbait gauza kontuan hartzeko. Importantea da, iritsiko da momentu bat, ja, haurrak gelditzen diela gelan, eta zuek ateratzen zaretela, eta ja está, ez? Hori beti iristen da momentu hori, ez? Nik, ez dakit, baliogarria baldin bada zuentzat, agurrera eta harrera, ez? Hau da, uzten dituzuenean haurrak, eta gero etortzen zaretenean jasotzera haurrak, eh? Agurtzea, uztea haurrak. Nik uste dut, eskolara ekartzen dituzuenean haurrak, ja erabaki bat hartu duzuela pentsatzen dut. Osea, pentsatu duzue, eta pentsatu duzue egokia dela ekartzea zuen haurra eskolara, eta eskola honetara. Orduan, ekartzen duzuela zuen haurra leku batetara, bueno, segurua dana, ez? Konfiantzazkoa dana. Bai. Horregatik ekartzen dituzunean zuen haurra, familia bakoitzak edukiko du bere sistema agurtzeko. Badago jendea, ez dakit, oso besarkada handiak eta musu pilo bat, eta beste batzuk pixkate arinagoa direnak, hor estiloa daude, ez gara berdinak, eta baina hori egin eta gero, iristen da momentu bat, uzten duzula haurra andereñoan eskutan esan dezakegu, eta niretzat, hori da nire ikuspegitik, interesgarria da ja argi eta garbi esan agur eta jun. Nahiz eta entzun negarra eta bar, zergatik zen, bueltatzen bazarete behin eta berriro, eta bar, nire ikuspegitik transmititzen diozuen haurrari da ez duzuela konfiantza, ez berarengan, ez andereñoarengan. Hau da, claro, horrek ikusten du, ama, etortzen dala berriro, hartzen duela berriro, esaten du, kontxo, leku hau ez da oso segurua. Eta horregatik esaten dut, aurretik bai nahi duzuen agurrera guztia egin duzue, eh? Baina gero ja banaketa egiten duzuenean, banaketa egin argi eta garbi, musu agur, Eta ya está. Oso gehienetan, agian kasuren batean, bai hori beti ja banaka, gero, landu beharko da banaka, haurrak gero berehalaxe, lasaitzen dira, normalean gurasoek ez diezue sinisten andereñoei, Baina egia da, nik aukera eduki dut edukitzen, ikusten, gela asko eta gero prozesuan, eta egia da, gehien gehienetan lasaitzen direla berehalaxe. Porque lo que es complicado es la separación. El momento de la separación es difícil, pues si nos pasa a nosotros cuando despides a alguien que se va de viaje, no sé qué, y te entra la lagrimilla, ¿no? ¿Cómo a ellos y a ellas no les va a entrar ese momentito de no te vayas, quédate, ¿no? Si lo hemos cuidado todo, por eso es interesante, si sabemos que lo hemos cuidado, que hemos hecho un proceso, le hemos dado elementos, nosotros también le hemos cuidado la víspera, la noche, a la mañana, que eso es todo lo que es importante, claro, que ese niño o esa niña esté cuidado, le hemos cuidado bien, le traemos bien, le despedimos bien, le podemos dejar con toda confianza, porque tenemos que confiar que gracias a toda esa seguridad que le estamos aportando, él o ella va a poder superar ese momento de dolorcito que es la separación. Pero ¿qué es lo que sucede? Que en cuanto os vais y el dolorcito ya, claro, dice, bueno, pues ya está, se ha producido, entran en marcha lo que hemos dicho antes, los recursos para ya salir de esa situación. Y esa es la parte que ya nos interesa. Y es que de repente ese niño o esa niña, en un minuto, empieza a jugar. Y esa es la parte que ya es interesante. Y no está mal, está bien, porque ya es capaz de pasárselo bien, aunque ya te hayas ido. Claro que pasa un dolorcito, pero si lo confundimos, lo mezclamos, creamos inseguridades, dudas, voy, no me voy, sí me voy, te dejo, no te dejo, ellos o ellas ya se les pierde toda la confianza. ¿De acuerdo? Esto es mi punto de vista, ¿eh? Luego, si alguien quiere comentarlo, lo comentamos. Luego, el recibimiento, ¿eh? Otro momento importante, ¿eh? Ba, jasotzea. Orain gaude, era teknologikoan, WhatsAppen garaian, mesedez, ez jaso zuen haurra WhatsAppatzen. Kontuan hartu, bai, ondo pasa dute eta bar, baina beren segurtasuna ere gastatu egin da. Txikia dira eta nola hala azkenean nahi dute zuekin egon. Segurtasun hori juten da gastatzen. Eta ja, etortzen zaretenean beren bila, ba bueno, ja zuen beharra dute ja. Bueno, egon beraientzat. Egon beraientzat. Bai, begirada beraientzat. Belarriak beraientzat. Eta entzun, a ber, zer egin dun, zer ez, igual ez dute ia hitz egiten, baina zuek jarri hitza. Zer egin duzu gaur, ondo pasa duzu, baietz, egin duzu, nola, zuek badakizue egon zarete hemen, badakizue zer egiten duten, nola, ba, jolastu duzu kamioi horrekin, edo egin duzu, abestu duzue abesti hori, Andreño kontatu dizue ipuña, zer, egin duzue ez dakit zer patioan edo bestea, bai, egon beraientzako, momentu horietan, bai, ez jaso, begiratzen ez dakit nora. Oso importantea da, beren segurtasuna jokoan dago. Zeren gero gainera, geroago nahiko dugu, komunikazioa beraiekin, eta gero ja ez da posible izango. Si ahora, si en estos momentos no les recibimos, no les acogemos cuando salen de la escuela con atención, con comunicación, luego nos pasa cuando son mayores, me voy muy lejos, si nos queremos, podemos ir a la adolescencia si queremos, luego todos queremos comunicarnos con nuestro hijo adolescente y no nos acordamos que le recibíamos con el móvil cuando tenía 2 añitos. Entonces, la comunicación que no se trabaja desde la base, luego es tarde, ¿eh? Luego es tarde, o por lo menos es difícil, ¿eh? Más difícil. Este recibi-, sí. Eta puntualitatea. Bueno, nire Adibidez, da, adibidez, bai, da, claro, horren barruan sartuko litzateke, bai, efectivamente, sí, la puntualidad, claro, entra dentro de esto, haur bat ateratzen dana eta ez duena ikusten, bere ama, ba, da, desastre hutsa. Eta momentu bat, nahiz eta izan denbora motza kontuan hartu esan dugula, hor, beraiek ez dutela zeharo eraikita amaren errepresentazioa, hau da, berez, agian ama desagertu da. Oraindik hori pixka zalantzan dago. La ama, cuando la he dejado de ver, todavía en una parte de ellos existe la posibilidad de que igual no esté. No tienen construida la permanencia de la ama del todo, es decir, que no estoy con la ama, pero la ama sigue existiendo. Eso no lo tienen del todo construido. Si la ama no está cuando salgo, se une a ese pánico de a ver si ha desaparecido del todo. Que haya sido un minuto. Bai, bai. Sí, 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 para ellos es una eternidad. Sí. Nik nere esperientzia ama naiz, da niretzat banaketa izugarri txarra zan, osea, nik sufritzen nun pila bat. Baina irakaslea naiz 2 urteko gelan, eta ikusten lehen esaten zenuna, osea, 30 segundo, atea itxi baino lehen ja umeak isilik daude, eta umeak ondo dago, osea, Bai. baina da Ez da sinisten, eta normala da, guraso bezala, pues hori, denok ditugu gure fantasia, gure gauzak, eta ez du funtzionatzen bakarrik adimena, ez, edo arlo kognitiboa da, arlo emozionala, eta arlo emozionala esaten digu, ez, ez, nire haurra seguru egon dala negarrez, ez? Entonces, en este recinto, por eso es importante, porque es recuperar esa presencia, una presencia que la están, una presencia, una dinámica de presencia-ausencia que la están construyendo. Poco a poco luego ya serán capaces de vivir la presencia y la ausencia con facilidad, pero ahora todavía es algo costoso, y por eso han estado en esa ausencia con ciertas presencias que han podido aguantar o incluso pasarlo bien, pero que ya se les va gastando y por lo tanto necesitan encontrar otra vez una presencia sólida, ¿eh? ¿Para qué? Para decir, ah, vale, claro que me puedo ir y estar sin mi mamá porque mi mamá está. Eso es un poco, sin embargo, si salgo y mi mamá no está, la próxima vez no sé si me quiero quedar aquí, porque puede que a la salida no esté. Bai, orduan sartzen dira halako insegurtasunak haurrengan, konturatu gabe, hombre, ez da ezer gertatzen egun batengatik, joe, bizitzan gerta daitezke gauzak, eske, bueno, egun batean gertatu da desastre hutsa, kotxea gelditu zaizu, ez dakit zer, edo, bueno, auskalo, baina bueno, hori behin gerta daiteke, hombre, dena dela, ahal baduzue deitu norbaiti berehalaxe, ez, jasotzeko zuen haurra, ez? Baina, bueno, baina, desde luego, errepikatzen bada hori, izan daiteke, ba, desastre hutsa, ez, haurrarentzat segurtasun mailan. Orduan kontuan hartu. Orduan jaso, eta jasotzen duzuenean, hitz egin, ba, haurraren gaitasunetaz edo haurraren aukeraz, ez, eta ez ea, eta ze moduz gaur norbaitek jo zaitu, negar egin duzu, dakit zer, mina hartu duzu. Ba, claro, haurra esaten du, Jontxo, igual ez da gertatu, baina gertatuko zait, ez? Zen ama insistitzen badu hainbeste, esan nahi du, laster gertatuko zaidala, ez? Hori alde batetik, eta bestetik, kontuan hartu haur txikiek, ez dutela pentsatzen gu bezala, ez dute helduaren pentsamendua, Ez dira heldu txikiak, beren pentsamendua beste bada. Pentsamendu logikoa eraikitzen da 6, 7, 8 urteetatik aurrera. Lehenago da pentsamendu magikoa eta oso subjetiboa. Orduan, haur txikiek, ama batzuk esaten dute, bere haurra kontatzen dunean zerbait, eta esaten dio, ba, ez du negar egin, eta igual kontatu dio negar egin duela, ez, nire haurrak ez du gezurrik esaten. Eta egia da, haur txikiek ez dute gezurrik esaten, baina egia ere ez. Zergatik, zen hitz egiten dute emozionalki. Orduan, beraien ama galdetzen badie negar egin duzu, eta bera badaki hori, amarentzat importantea dala, que le pone, a la ama le emociona y le pone eso del llanto, ba kontatuko dio, le va a contar a su ama, he llorado, porque eso ve que le pone, y además de paso me da de merendar lo que más me gusta para compensarme. Entonces, pero no lo piensan, No pongáis pensamiento adulto en ellos y en ellas, no es que lo ha pensado, son mecanismos emocionales, No lo piensan como nosotros, ah, como si le digo que he llorado me va a dar la merienda guay, no lo hacen así, simplemente lo actúan así, porque suceden cosas y actúan en base a eso. Entonces, ¿queréis que os cuente que se lo ha pasado mal? Os contará que se lo ha pasado mal. Aunque el andereño repita que se lo ha pasado bien. Porque, ¿y está mintiendo? No, está diciendo aquello que ve que crea emoción, que crea interés, porque funcionan desde ahí. Andereño guztiek dakite, zu baldin bazaude borobil batean haur txikiekin, eta batek esaten du, txakur bat ikusi dut. Eta andereño esaten du, ah, bai, ikusi duzu txakur bat, eta nolakoa zen, eta ez dakit zer. Zer kontatzen dute gero guztiek? Txakur bat ikusi dutela. Zer nahi dute andereñoaren erantzun hori? Berdin zaie ikusi duten ala ez. Eta gainera kontatu duena txakur bat ikusi duela ez dakizu noiz. Igual izan da, orain dela hilabete bat mendian. Baina, Orduan, zuen erantzun emozionala oso importantea da beraientzat. Eta batzuetan hanka sartzen dugu. Orduan kontuz, hitz egin zertaz? Zer moduz gaur? Jolastu duzu gaur horrekin? Egon zarete korrika egiten patioan, hartu duzu trezikoa, ez dakit zer, ba, jarri gaitasunetan, bere gaitasunetan, esan, konfidantza duzuela berarengan. Hitz egin gogoratu duzula, jo, nengoenan ez dakit zer, pentsatu dut, jo, orain egongo da egiten ez dakit zer, gogoratu naiz. Eta esan, ah, orain da, begiratu dut orduan, esan, ah, orain da daudenean ez dakit nun. Bai, eta horrela ere gainera esaten diozu, nahiz eta ez egon badagola, bazaudela, ez, pentsamenduan dagola, batzuk esan dute bihotzean, pentsamenduan nahi duzuen lekuan, baina badagola, hori da iraunkortasuna eraikitzen ari gara ere, bai, beraiek ez dute iraunkortasuna zeharo, baina guk osatzen diegu hori, nahiz eta ez egon elkarrekin, ba gaude elkarrekin. Bai, nik jarraitzen dut, eta zuk ere jarraitzen duzu. La importancia, de hablarles de sus capacidades, de todo aquello que precisamente supone las capacidades, las herramientas, los recursos que él o ella está construyendo para crear su parte de seguridad. Y lo hablamos de eso. Y ya habéis hecho lo de comer la fruta que os da el andereño y tal y cual, yo que os ha dado, y no sé qué, y has jugado con aquel niño que jugabas, tal. Y me he acordado de ti cuando estaba, me acordaba a esa hora y he dicho, ah, mira, son las 10:30, tal, pues. Ellos claro que no saben las horas, pero no importa, porque a ellos les interesa la idea de que tú le estás hablando de que no estando, estaba, y eso construye la permanencia, que es una construcción que todavía está frágil. En los de 3 añitos está más construida, Pero sigue siendo interesante esta sensación de permanencia, ¿eh? No estamos juntos, pero lo estamos de otra manera, que es la que interesa con la maduración de los niños y niñas, que es de forma simbólica. Cuando son pequeñitos todo se hace a partir del contacto físico y según crecen lo podemos sustituir por lo simbólico, como es la palabra, y como es el pensamiento, etcétera, y poco a poco creamos elementos que hacen que no tengamos que estar abrazados todo el rato, que nos podemos abrazar de forma simbólica, con una sonrisa, con una palabra, con un dibujo que te he hecho. Todo esto son elementos que hacen que se mantenga el mismo nivel de calidad de relación, pero con recursos más madurados, más evolucionados. ¿De acuerdo? Bueno, beste gauza kontuan hartzeko egokitzapen prozesuan. Bueno, eskolaratze prozesuan, Gaixorik jartzen direnean haurrak. Kontuan hartu zuen haurrak jarriko direla gaixorik. Orduan, haurren aldetik eduki behar duzue oso ondo pentsatuta zer egingo duzuen, gaixotu egiten denean. Norekin geratuko dan, nun geratuko dan, hori ez itxoin gertatu arte. Eta gero, ai, ba, jo, ba, bira, ba, zapilletan, eta venga, ospa, goazen eskolara. Ez, haurrek eskubidea dute gaixorik egoteko. Da eskubide bat, seguruak sentitzeko, hau da, gaizki nagoenean zaintzen naute. Da beste elemento bat ere ematen diena segurtasuna. Ni beti kontatzen dut, adibide bat, adibide bera kontatzen dut, horretaz kontatuko dut, pixkat, denok, pues un ejemplo que suelo comentar yo sobre el tema de cuando los niños se enferman, la importancia de que hay que cuidarles y que tengáis presente y tengáis preparado con anterioridad qué haréis, con quién se quedará cuando se ponga enfermito o enfermita, no esperéis a que os pille el toro y entonces queréis mandarle al niño o la niña con tac, con la piretal y con lo otro, que pase como sea, no, cuidarlo. Y yo siempre cuento la anécdota que contaba una andereño que se puso enferma, faltó unos días a la escuela y una niña le preguntó a ver qué le había pasado cuando volvió. Dijo, no, pues que estaba enferma. Ah, ¿y quién se ha enfadado en tu casa? Dijo, uy, ¿y por qué me preguntas eso? ¿Por qué me dices eso? Dijo, jo, porque yo en mi casa cuando me pongo enfermita, mis setas se enfadan. Claro, en el sentido, lo que nos imaginábamos todos era que seguramente les oiría discutir, que diría, ¿y ahora qué hacemos? ¿Y con quién lo dejamos? Pues yo mañana tengo una reunión, pues yo tengo no sé qué, y tal. Ella oía que se enfadaba. Para ella era que se enfadaban, vamos, porque era un jaleo para los aitas que se pusiese enferma. Entonces esa niña le parecía que ponerse enferma era algo que no les gustaba a sus padres. Orduan kontuz halako gauzakin ondo prestatu aurretik, norekin, nola, zaindu, zuen haurrak, eta hori, eskola ez da ospitala, pixajoa, gero egoten dira hemen, eta nola, eta deitzen badizuete eskolatik ere gaixo dagoela eta hori, eduki sistema bat norbait etortzeko, eta eramateko haurra eta zaintzeko, Eta badakizue, bi urtekoen gelan gaixotzen direla asko, hori da, bizitzaren legea, Ba, eta beti esaten da, gainera egokia dala, ez, garai honetan orduan, ba, bueno, ez dakit, antivirus eta denetatik, ez, eraikitzen direla, justu gaixotzen neurri hortan, Orduan prest egon, horretarako. Beste gauza bat, ez delegatu, heziketa, hezkuntza eskolan. Hau da, bueno, eskolan ikasiko du jaten, eskolan ikasiko du ez dakit zertan, eskolan egingo du, hori irakatsiko diote. Ez, heziketaren ardura familiarena da. Hori horrela da, ez zuen ardura da, heziketa. Eskolak egiten duena da zuekin elkarlana, Baina oinarria zuen esku dago. La base educativa es la familia, no es la escuela. Ya sé que en todos los periódicos, en todas partes, siempre que sucede algo, todo el mundo mira a la escuela como que es quien tiene que solucionar todos los problemas que suceden. Y no es la escuela, es la familia la base. La escuela colabora con las familias. Todo lo que no se ha construido en la familia, a la escuela le cuesta mucho compensar eso. Es mucho más difícil porque está con un grupo de niños, tal. No es sencillo, no dejéis en manos de la escuela los grandes problemas, Por eso, facilitar, y no estoy pensando en las andereños, en que las dificultades que van a tener con los niños o niñas que no han hecho un proceso de maduración adecuado. Estoy pensando en vuestros hijos o hijas. No les hagáis la faena de no hacer un proceso de maduración, de que vayan cogiendo sus pequeñas costumbres, pequeños hábitos, de la alimentación, en tal, y que de repente vengan a un lugar, no, y de repente todo sea distinto y no tengan herramientas para adecuarse a una mínima socialización. Porque en casa resulta que no se ha hecho el más mínimo proceso, de maduración. No lo dejéis todo en manos de la escuela, porque eso es un salto enorme. Y estos niños y niñas, cuando llegan a la escuela y les pasa eso, lo que hacen es sentirse en ese exceso de inseguridad que decíamos. Ni el proceso de adaptación llega a ser capaz de superar esa inseguridad, porque es tan grande, que es mucho más difícil asegurar a estos niños y a estas niñas, que lo que suelen hacer es defenderse. Entonces sí que son niños a veces esto, que les cuesta mucho más adaptarse, que lloran mucho más, que no quieren no sé qué, que no quieren lo otro, se cierran, crean defensas, lógico. Crean defensas, ¿para qué? Porque ese entorno nuevo les parece muy peligroso, muy extraño. Orduan, ez utzi, zuek egin eguneroko bizitzan zuen gauzatxoak. Ez da berdina, heziketa 3 hilabeteko ume batekin, edo urte bateko ume batekin, edo 18 hilabeteko ume batekin, ez da berdina. 3 hilabeteko umeari ematen diozu dena, baina 18, ume bati ez diozu dena eman behar. Ja pixkanaka, pixkanaka, errealitatea ere etorri behar zaio. Frustrazioren bat bizi behar du. Zainduta badago haurra, aukerak ematen badizkiozu esperimentatzen, bizitzen, hori noski baietz, espazioa badu jolasteko, zainduta badago eta bar. Haur txikiari, pediatra batek esaten zuen, oso famatua zena Winnicott, bizitzaren lehenengo urtean, batez ere gutxi gora behera, lehenengo 8 hilabetetan, lehenengo urtean, umeari bai handi bat eman behar zaio. Eta hori beti, haurrari bai handi bat. Baina gero ja pixkanaka, pixkanaka haurrak egiten duenari, noizbenka ere ezetzak posible da esatea. Haurrek egiten duten guztia ez dugu onartu behar, egiten dutena. Haurra bai, haurra beti salbo, bere pertsona beti zainduta, onartuta. Baina egiten duena, agian esan dezakegu lasai, lasai, begira, hori aurrela ez, edo orain ez, orain itxoin. Bai, hor noski, familia bakoitzak ere eduki ditzake bere mugak. Etxe batean muga jar dute hemen, beste batzuk hemen, hor, ez dugu esango dagoenik, heziketa perfektua. Baina bai bide bat egon behar dala, pixkanaka, pixkanaka, haurra egokitzeko errealitatean eta sozializatzeko. Sozializazioa zer da? Pixkanaka, pixkanaka jakitea ez naizela bakarra munduan. Que yo no soy, la importancia de un proceso de socialización. Que el niño o la niña sepa salir de que yo soy todo en el mundo, yo lo puedo todo, yo lo quiero todo y me lo tienen que dar todo, que ese es el principio y es adecuado cuando el niño tiene pocos meses, a que poco a poco sepa que no es así, que ni eres el único en el mundo, ni eres el más del mundo, ni todo puede ser, ni todo te lo van a dar, ni todo es posible. Hay cosas que no son adecuadas, cosas que sí lo son, y tú también tienes que empezar a ser capaz de compensarlas. Pues ahora no puedes esto, pues el niño tiene que ser capaz de hacer otra cosa decir, bueno, como no puedes eso, hago esta otra, ¿no? Es decir, aprende a vivir con la realidad, una realidad que lo que te descubre es también el mundo de los otros y de las otras, que te rodean. Porque igual que tú, los demás también quieren ser omnipotentes. ¿Y cómo hacemos una sociedad con todos omnipotentes? Pues sería imposible. Por lo tanto, todos tenemos que perder algo en el camino para encontrarnos, ¿eh? Si no, sería imposible. Pero lo que se trata es de pasar de la omnipotencia a las competencias, es decir, no lo puedo todo, pero puedo cosas. Entonces me empiezo a preocupar por eso, por ver qué capacidades, soy capaz de desarrollar. Ya no pienso que lo puedo todo, pero pienso que puedo conseguir muchas cosas. Y entonces empiezo mi proceso de querer aprender cosas, de querer experimentar cosas. ¿De acuerdo? Y esto es un proceso que hay que ayudar a que el niño o la niña lo vaya viviendo progresivamente, de forma que la escuela no sea más que otro momento, natural en el que se da otro escaloncillo, hacia la socialización, y al encuentro con los demás. Pero el niño de alguna forma ya está preparado en una dinámica, de haber ido saliendo de esa omnipotencia. Si el niño viene a la escuela en la omnipotencia, pues sufre mucho. Sufre mucho porque de repente no le sirven esas herramientas. Y entonces hacen crack. Vale, osea que lagundu zuen haurrei, ez egin faena hori, ekartzen honea, prozesuak egin gabe. Bai? Bueno, a ber, beste gauzak, bai, gero kontuan hartu, egokitzapen prozesua izango da krisi momentua, krisi denbora, krisi garaia, krisi bada, aldaketa handia da, haurra insegurtasunean dago, orduan, gerta daitezke gauzak, prest egon horretarako, agian ez, agian bai, agian intensidade txikian, agian intensidade handian, segun nolako haurra den, segun nola, dauden gauzak, baina adibidez, igual haur bat, Oso ondo jaten zuna, eta bat-batean, igual garai hortan hasten da gaizki jaten. Edo batek kontrolatzen zuna pixka pixarena, edo ematen zunari zela horretan, eta bat-batean fuera, hori ere gaizki, ez da, hasten da dena okertzen. Edo hasten da haserretzen gehiago, edo negarra egiten gehiago, edo halako gauzak gerta daitezke prozesu hontan, horretan pixkat sensibleak izan. Gauza horiek hartzen badituzue lasaitasunean, eta gainera hitza jarri diezaiokuzue, jo, nik badakit, nekatuta zaudela, eskolarekin agian zaudela pixkat, triste edo pixkat, baina lasai, ikusiko duzu nola, azkenean egongo zara ondo eta lasai. Hori da importanteena, nola mantendu lasaitasuna. Ez dramatizatu egoera, esaten, ai, ba, orain jo, ja lortuta zuen hori, edo bestea, orain atzera, ze desastre. Ez, gerta daiteke, eta zuen mantentzen bazarete lasai, pixkat hola, sensibilitate horrekin jakinda, claro, bera ahaleginak egiten ari dala, bere bizitzan momentu latza dela, gauzak azkenean konfiantza eduki beraiengan. Zuen mantentzen bazarete lasaitasunean, beraiek azkenean egiten dute aurrera, konfiantza eduki. Ez dramatizatu egoerak. Hori bai dala importantea. Claro, batzuetan gertatzen dira gauzak, adibidez, imaginatu, justu eskolara hasten denean jaiotzen dala bere anaia arreba. Igual, abuztuan, edo uztailan jaio da bere anaia arreba. Eta zaz, bera eskolara. Pues hombre, 2 + 2 = 4, hau da, claro, nola orain dago hau etxean, ni fuera. Ez? Orduan, halako sentimenduak edukitzen dira. Ba, kontuan hartu hori, ez? Ba, gero, eta berarekin hitz egin zan, badakit, ez? Baina, jo, orduan, sensibilitate eduki, egon daiteke krisia horrekin, zeroak noski, baietz. Hemen ere beste anekdota bat, niri kontatu zidaten oso adierazgarria, una anekdota sobre este tema de los celos, cuando nace un hermanito, una hermanita, ¿no? Pues unos aitas que la habían, a la niña le habían explicado por todo, que iba a tener un hermanito, todo genial, lo entendía perfectamente, pues una niña eso de 3 añitos, así. Y cuando nació, va, hicieron una fiestecita en casa, cuando bajaron ya a casa con el bebé, y ahí por la típica merendola, farimerienda así de la familia, y tal, y todos ahí, va, con el bebé y la niña enseñándoles a todos a su hermanita, y muy feliz, y todos dicen, oh, pues qué bien, sí, es que hemos trabajado mucho, y va, se empezaron a ir todos a despedir, y claro, cuando ya se iban los últimos, la niña dice, ¿y este? Este se queda, ¿no? No se va también, ¿no? Habían trabajado muy bien, ¿no? Sí. Es que es natural, naturala da, claro, zu dituzu zure gurasoak zuretzat bakarrik, eta bat batean ja ez dira zuretzat bakarrik. Eta gainera, ume txiki horrek eskatzen du kriston atentzioa, kriston arreta. Osea, printzipioz maitatzea, hombre, Hola, lasai, azkenean maitatzen dituzte, eta hori, baina normala da, alde batean esatea, hombre, ez balitz egongo, bai, iaia hobeto. Orduan, hori, jeloskor jartzen dira, ez dakit zer, orduan, halako gauzak baldin badaude, ba, krisia izan daiteke handiagoa oraindik ere, ulertu, eta zer, ba, eman berari bere espazioa, ez eduki beldurra ere, ez, zen batzutan, guraso batzuk ia ia ezkutuan edukitzen dute ume txikia. Zen, bueno, handia, zaharrenari ez zaio gustatzen, ba, jo, titia ematen diot ezkutuan, ez haserretzeko, ez, ez, bizitza horrela da. Berak besteak ikusi behar du, ez zaiola gustatzen? Pues bueno, dena ez zaigu gustatu behar. Bakarrik gero, bai, gero bilatu momentua konpentsatzeko, berari emateko bere espazioa, bere denbora, baina bere denbora eta noizbenka bere mimitoak, ez dakit zer, sensiblea, baina errealitatearekin, Nik ezagutu ditut, batzuk, osea, ezkutatzen, eta hori ez da sanoa, bera onartu behar du, bai beste badagoela, eta bai, alde batean, ba bai, min pixkat ematen dio, baina gurasoek sentsibilitate baldin badute, ba, ama baldin badago txikiarekin, ba, eta ez dakit zer, edo bestea, edo ez badago bikotea, berdin du bilatzen dituzu sistemak, ez, konpentsatzeko, ez, eta emateko berari bere espazioa, bere denbora, bere mailan, zeren gero, bera ere, eta baloratzea bere gaitasunetan. Eta esan, bai, txikia bat hau zer, baina zur, jo, zuregandik zer gustatzen zait, orain egiten duzuna. Begira ze marrazki egin duzun eskolan, begira ze abestia ikasi duzun, hori da gustatzen zaidana zuregandik. Nik ez dut nahi zu txikia izatea, ja, hau bezala. Bera bai, baina zu ez, ni maite zaitut orain, jo, eta gustatzen zait, zaudelako orain handia, ez, handiago, eta hori da gustatzen zaidana. Ojo, noizbenka, mimito bat atzera bueltatzea noizbenka ez dago gaizki, toketxo bezala, Halako, nahi duzu txikia bezala, venga, ba, jolasa bezala, venga, ba, egingo dizut txikia izango bazina bezala, hala. Baina dira jolasak, momentuak, baina orokorrean ez da atzera jotzen. Ez, zeren bere balorea da bere adinekoa, horregatik dauka balorea. El valor de cada niño es el que tiene en su edad, no hay que competir. Con lo de atrás, pues sí, pero siempre a nivel de juego. Se puede jugar a que se hace el pequeñito, a que se hace la pequeñita, pero en general lo que hay que tratar es de valorarle en sus capacidades de ahora. Y tus capacidades no son tener un mes como tu hermanito o tu hermanita, tus capacidades es que tienes ya 2 años, tienes 2 años y pico y ya haces cosas, que son las que a mí me gusta ver. A mí no me gusta verte ahora como un niño pequeño, ¿eh? Yo no te quiero solamente si eres pequeño, a tu hermanito le quiero siendo pequeño y a ti te quiero siendo lo que eres. Y las cosas son importantes diferenciarlas, ¿eh? Porque a veces eso de a los dos lo mismo, tal, que si es el cumpleaños de uno, se los regalos para los dos. Y dices, pues no, no tiene por qué ser, porque no hay ningún problema en aceptarlo. Hoy es el día de tu hermanito, ya está. Es que yo no quiero que sea el de mi hermanito solo, pues es. Bueno, pues hoy te enfadas un poco, pues no pasa nada. No te preocupes, que el día de tu cumpleaños ya verás que bien te lo pasarás. No tengáis miedo a esas pequeñas frustraciones que son superficiales, ¿eh? Lo malo es cuando les hacemos daño de verdad, cuando hacemos con cosas profundas, donde de no respeto a un niño, ¿eh? Pero estas cositas, ellos tienen que aprender que son distintos y que tú le quieres por unas cosas a uno y por otras cosas al otro. No les queremos por lo mismo, ¿eh? Gainera, inoiz ez dira berdinak, anai-arrebak, ezberdinak dira, eta batengandik gustatzen zaigu gauza bat, eta bestearengandik beste bat. Maitatzea, bai berdin, hori bai, Baina ez dira berdinak, eta guretzat ere ez dira berdinak. Maitasunaren kalitatea berdina, baina gero desberdina, ez da? Bueno, batzuetan esaten da, ez, edo bata dauka gure antza gehiago, eta bestea ez hainbeste, eta bueno, daude desberdintasunak. Orduan hori kontuan hartu, Garai hau ere bai, egokitzapenarena eta eskolatzearena ez da egokiena aldaketa handiak egiteko etxean. Osea, justu hasten da eskolara eta hori, esaten du, bueno, orain, hasiko gara, ez dakit, pardelarena kentzen, orain hasiko gara, janarian aldaketak egiten, osea, momentu horretan aldaketa handia handiak, igual ez da momentu onena, zen ja nahiko dauka aldaketa horrekin. Lasaitzen denean hori, orduan bai, eta gainera ja eskolan zaudetela, orduan bai elkarlana egin dezakezuela andereñarekin, eta bar, eta beraiekin hizketan ikusi jo, eta nola ikusten duzue zuek, etxean dago horrela, ez dakit zer, hasi gaitezke igual honekin edo bestekin, bueno, bai, orain ja baduzue komunitate bat, ez? Heziketa egiteko, eta bueno, interesgarria izan daiteke, komentatzea koherentzia hori bilatzeko, baina ez esan nola orain eskolara hasiko dan, edo hori orain za, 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 korrika, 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 hilabete batean aldaketa guztiak, ez? Hori ere ez, Bai, bueno, ba, gauza hauek, pixkat, zuen rola, momentu horietan, eta orain, pixkat, hirugarren, zati horretan komentatzeko, ba hori, pardela, janaria, loa, nik nire iritzi batzuk, eta gero nahi baduzue, ba, bueno, sortu dezakegu elkarrizketa. Pardela, orokorrean esaten da, ba, pardela 2 urtetan, 2 urte inguruan kentzen da. Baina, bueno, hori da erreferentzia bat, Batzuk, interpretatzen zuten, 2 urte betetzen direnean kendu behar da, ez da hori. Bakarrik da erreferentzia bat esaten, 2 urte inguruan, bueno, suposatzen da haurrek lortzen dutela heldutasun bat, eta posible dala, garai honen inguruan hastea asunto horrekin. Bai, orduan da erreferentzia bat, Osea, que ez da, 2 urte ditu, beraz, hasi behar gara kentzen, ez, Una cosa es el niño teórico de los libros, que dice a los 2 años hacen tal, a los 2 años y medio tal, ese es el niño teórico, que sirve de referencia. Pero los niños tienen ritmos muy distintos, Entonces, el tema del pañal hay que ajustarlo a vuestro hijo o hija, a los índices que os dé vuestro hijo o hija, no los índices del niño teórico. ¿Y qué índices son? Pues cuando veis que vuestro hijo o hija cómo hace que de repente se agachan en una esquinita y se ponen así o empiezan a tocarse el culete y a decir caca, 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 o es decir, hay un momento en que por maduración ellos y ellas se empiezan a dar cuenta que algo sale de su cuerpo. Antes no, antes sale de su cuerpo y como quien ve llover, les da igual. Pero hay un día en que de repente empiezan a distinguir que sí, que algo sale de su cuerpo, el pis, la caca, y os dan índices de ese tipo. Empezáis a ver también que ahí empiezan a adquirir un cierto ritmo, porque de repente el pañal aparece seco, X tiempo, y ya empezáis a detectar cuándo hacen pis y cuándo hacen caca, es decir, Empieza a haber una serie de señales y de cuestiones que os permiten conocer a vuestro hijo o vuestra hija con respecto a ese tema. Cuando ya están empezando esos índices es cuando podéis empezar a proponerle algún sistema que facilite, no que le obligue, sino que le facilite, que si ponéis el pisontzi, el orinal, no sé qué, tal, pero todo es con el ánimo de crearle pequeñas estructuras. Cuando sabéis más o menos qué puede hacer, le proponéis que sea una cosa agradable, tal, que no hace, que falla, no pasa nada. Eso sí es importante, no tiene que haber enfados. Es un sistema para ayudarle simplemente. Es decir, ahora yo veo que tú tienes una madurez y voy a tratar de hacer una estructura que coincida con tu madurez. Que empieza a coincidir, que hace, ¡uy, qué bien! Pues qué ha hecho, ¿no? Va. Y que se tiene que convertir en una conquista. Para los niños y niñas tiene que ser una conquista, una nueva conquista, una nueva capacidad. Orduan, alaitasuna eman behar die, da esatea, jo, begira, neu gurasoak pozik daude, zain, claro, eta nik ere bai, zen begira, orain posible dut, nahi dudanean kaka egiten dut, eta nahi ez dudanean ez dut egiten. Eta hori da plazer bat, Da kontrolaren plazer bat. Eta hori, 2 urtetatik 3 urtetara da, lortzen den plazer bat, kontrolarena. Eta esan dugu nola 3 urte inguruan haurrek ja, bereizten dute ondo bere burua, ja banatzen dira. Horrek zer esan nahi du bereiztea nere burua? Badakitela zer naiz ni eta zer ez naiz ni. Orduan nere mugak eraikitzen ditut. Orduan badago barrukoa eta badago kanpokoa. Horregatik ere, jabetu naiteke, ateratzen danaz. Zeren badago zerbait ateratzen dana barrutik kanpora, nere gorputzaren barrutik kanpora. Horregatik, kontzientzia hori hartu dezake. Ja heldutasuna daukat eta jabetzen naiz hortaz. Horregatik hasi naiteke kontrolatzen hori. Eta hori da izugarrizko plazerra. Ja nere gorputzak ez du egiten nahi duena, ez, nere gorputza nirea da. Nik menderatzen den nere gorputza. Eta nik erabakitzen dut noiz egin kaka eta noiz ez, noiz egin pixa eta noiz ez. Eta hori da plazer bat, da, gaitasun bat. Eta horren alde, jokatu behar dugu. Bai, esa es la cuestión, que nosotros coincidamos con el placer del niño o la niña de tener nuevas capacidades, nuevas competencias, y nosotros lo único que hacemos es buscar estructuras y actitudes, que hagan agradable, que hagan, ese proceso de adquirir esa nueva competencia. No es una obligación, no es, algo de bueno o malo, de hacerlo bien o hacerlo mal. Es simplemente ayudarle en su proceso de maduración. Hay una nueva competencia que puede adquirir y nosotros la facilitamos. Y cuando falla, no nos enfadamos. Simplemente estamos ahí y seguimos con nuestra estructura hasta que coincida y hasta que él o ella por fin ya la aproveche y ya se sienta tranquilo y tranquila. ¿De acuerdo? Entonces, según eso, vais quitando el pañal y tal, y no pasa nada, cuando ya quites el pañal y a la noche y tal, de repente se hace pis otra vez y tal, yo no pondría el pañal otra vez. Yo lo que haría siempre es tener puesto un buen kit a la noche rápido, la esponjita, las sábanas que vais a cambiar, el pijama, tenerlo todo bien preparado, ¿para qué? Para que cuando suceda eso, en un pim pam tranquilo, tampoco, va, ¿no? Con tranquilidad, pero con eficacia, cambiarle, tal, darle el mushu y a seguir durmiendo. Ni bronca, ni fiesta. Porque claro, también si es una fiesta y jugáis con él o con ella, pues bueno, claro, se va a hacer pis luego por la fiesta, ¿no? Lo que decíamos antes, que si hay una cosa emocionante. Entonces es simplemente una actitud de que de cuidado, de decir no ha pasado nada. Yo lo único que hago es que recuperes tu situación de seguir durmiendo. ¿De acuerdo? Es importante siempre estas actitudes, ya sé que todo lo que estoy diciendo es fácil de decir, luego no es tan fácil de hacer, pero bueno, en las charlas ya sabéis que hablamos siempre de los ideales y de lo guay. Bueno, pero bueno, yo creo que tenemos que tender hacia esto, a tratar de no dramatizar, las cosas. Si las lleváis con tranquilidad, en general las cosas funcionan, salvo que haya cualquier elemento distorsionador, una enfermedad, no sé qué, algo orgánico, algo biológico, algún desastre que nos sucede en la familia, tensiones que suceden por algo que vienen a estropearlo todo, eso nos puede pasar a cualquiera, pero salvo que pasen cosas de esas, en principio las cosas funcionarán, No perfectas, pero funcionarán, Más pa' aquí, más pa' allá, Funcionan, ¿de acuerdo? Bueno, orduan, pardelarena gutxi gora behera, hortik, Lo egitearena, Lo egitearena badakizue daudela ikuspegi asko lo egitearekin, Haurrak ohean, ez ohean, ez dakit zer, bueno, hor duzue, nahi baduzue interneten begiratu baduzue, denetatik duzue, norbera begira, zuek aukeratu nahi duzuena. Nik emango dizuet nire ikuspegia. Zer da importantea heldutasun prozesuan? Da, haurrek lortzea, autonomia. Lehenengoa, seguruak sentitzea, bizitzaren hasieran da segurtasun oinarria eraiki, hori eraikita dagoenean, orduan ja hortik da nola lortu autonomia, haurra autonomoa izatea pixkanaka pixkanaka. Orduan, lo egiterakoan, norbera du bere erritmoa, hasi da ohean, ez da hasi ohean, ondoan, ez dakit zer, gero beste gelan, bere ohean. Familia bakoitzak edukiko du bere erritmoa, bere erabakiak hartuko ditu, nik uste dut norabidea interesgarria dela beti, joatea bere ohera. Hori norabidea niretzat argi dago. Noiz, nola, ez dakit zer, dira, hor, norbera hartu ditzake erabakia, baina nik uste dut ez dagoela arazorik haur bat lo egiteko eta ja adin hauetan, bere ohean lasai lasai. Zer da interesgarria hemen? Lehenengo gauza da haurrak, lo egiteko gogoa edukitzea. Hori da lehenengo gauza bat. Eta haurrak eukitzea bere baitan nahiko segurtasunak berak loa hartzea. Loa hartzeko. Bai, y me explico. Estamos hablando de lo importante que es la autonomía, es decir, que los niños y las niñas, esto lo vamos a hacer coincidir, esto es lo mismo que hemos dicho del pañal, es lo mismo, que ellos o ellas hagan el proceso. En el dormir es lo mismo. Nuestro trabajo no es dormirle, nuestro trabajo no es bonita palabra para padres, no es trabajo, nuestra función, nuestras actitudes, lo que le tenemos que ofrecer a nuestros hijos e hijas es un ambiente, una relación.